nola hasierarik ez daukan, zentzu narratibuan eta ez daukararik be. Lagunek, irakurrituen lagunek kontu moduan, azkematan da pertsona baten bizitzaren tartetxo bat. Hausa zartutako hasiera bat, eta hausa zartutako bukaera. Eta epe hortan, denbora epe hortan, gizona, gizakia, protagonista, pasatzen da bi horretatik. Bakarrik nola dagoen, eta beste norbait nola dagoen. Nola bakarrik dagoenean ondo dagoen inoiz txarto, da beste aukeratu dagoen beste pertsonak dagoenean behar, inoiz ondo, eta inoiz txarto. Ondorik ez dauko. Galdera be esitetzen duen, ez dakit bakarrik sentitzarena, arazoa ben, edan ez dakit. Eta zer da, harreman baten bueltan, esan dezute harreman bat berriz... Bai, berez bi pertsona horiek lehen... Edo badira harreman gehiago tartean ere, edo... Laguntasun harremanak daude, da protagonista beste pertsonaren arteko harremana be laguntasuna edo medio kontua den ere, ez da zehazten garrantzirik ez daukalako. Bai harreman emozionala baten sartzea edo laguntasun estu baten sartzea gauza bereinak direlako, gizona bakarra horretatik ihes egiteko konponbide saiakerak baino ez direlako azken batean.